Egunon, mundu guztia espero dut. Ongi zaretela, dakizuen bezala, hasi da aurtengo Euskaraldiaren edizioa, aukera paregabea guretzat, iparraldearen itzulia egin eta zuekin solasteko guazen. Egunon, beraz, nortzarete? Inesa, Prefosta elkartetik. Joana eta Erisarrikoa. Julen deizen naiz, Baionakoa naiz. Loginiz, eta ni amikustajeniz martxutakoa. Elogi naiz eta Baionakoa naiz. Ni Frantxoa, Bankakoa. Eta ni Laida. Zelkartetik? Nun gaude gaur eta zertarako? Beraz, hor gira atajatzen eta beraz egin dugu proiektu bat Siberoko musika eskolarekin eta helburua zen dantzaldi bat emaitea eta azkenean elkartu gira gau eskolarekin eskoraldia baita. Alkarte desberdinak motibatu gira, leku desberdinetan egin ditugu hitzordu zunbait eta gaur ordin Prefostan da. Egin dugu piskat Ola Berri zentroaren bisita. Hor gure gibelean adibidez ikusten dira lehengo meategi lantegiaren arrastuak. Hor, ostiral goiz bat da, 6 eta laurdenetan. Gatzaila da, bai. Hartzen dugu goxari txiki bat, euskaraz mintzatzeko ere eta gero lasterketa bat, hori simbolo bat bezala izaiteko. Nik bi hitz erran ditut, hemengo garrai bateko gertakariak eta hemengo bizitza. Badiataluak, pastetxak jateko eta Nat eta Watsonen kontzertu bat kantatzeko pada bat. Zaila izan da esnatzea gaur goizan? Bai, seiak estobela goiz da niretzat baina ongi. Bai, motibatuak gira bain denak, Zuk lehen hitza euskaraz egiten ote duzu orokorrean? Dependi nun naizen eta baina geiroz eta gehiago, bai. Egia erran gehienetan frantsesez, eta usaian frantsesez ari gira. Baina gero eta gehiago ari gira euskaraz ala ere, entzatzen gira. Nik egia erran bai, lan abeitutu euskaz bai Siberoko botzan nahi behin. Ez ziat uzantza handik horren egiteko, lotxa behiniz usu jenatuko dutala itzinutan pertsona edo desoroso sentituko dela, bena eta justoki ez dik lotxatu behar eta beharrik hausartu. Zer eginen zenuke jendea motibatzeko justuki lehen hitz hori euskaraz egitera? Jadanik lehen etapa izango hitzaiteke euskara dakietenekin, euskaraz aritzea. Konfiantzia eta entrenamendua eta gero fite etorriko da. Zer ekartzen dizue euskaraldiak egunerokoan? Behar ba lehen hitza ere eskolaz egitea. Denbora bat gure automatismoa kanbiatzeko. Bat dira pertsona batzuk norekin beti frantsesez ari giren eta baliatzea zinez momentu hori entzatzeko usaiak aldatzen. Hor, zer nahi erran dut ez? Euskaraldiak ekartzen du euskararen normalizazioa deia lanean eta nire ustez bultzatzen du euskararen erabilpena. Hau bizi ala belarri prest? Aho bizi. Bai, mihi luze, aho bizi. Hau bizi. Ez dakit ongi. Hau bizi. Belarri prest, pentsatzen dut. Hau bizi eta albezamat mantendu eta gure lekua salbatu, ez utzi besten eskutan. Gore euskaraduna eta gore euskaraldia!